Tío, para ambientarnos, chiquis. Zampan, berrogei aldean. Caspaldia. Estoy con mucha ansiedad, no voy a parar de comer, O que sea, o sea, Skype gaude, hemen ez dago zer. Esto es lo que hay, ya no hay más. Importante A ver, esto. entzuna. No sé qué Es nada. que no soy importante da. Para entrar ahí. ¿Entzuna zute? ¿Entzuna zute o ez? Pero no la compara. Ojo, es que... Jarri mobilean. 5 horas más tarde. Bueno, el Drakit Hard. El trap, nigga. Real trap shit. No, le tengo aurkezpena o ez? O directo entra kareta? A bloque. Ja aurkezpena egin du, hau izan da aurkezpena. Ez dut, euskera dizak. Ba, erraztu. Zer luzea da, Ahora. Ongi etorriak, esan behar nuen, urteko lehenengo podcastera, baina ez urteko lehenengoa egin genuen. Gogoratzen zeate? Ez genuen emititu erraztu. LOL. Urte berri hon, orduan. Urte berri hon. Urte berri hon. Esaten nik ere laguna batzuk guanet jun, grabaketa hortaz. Zer moduz? Oso ondo eta zu? Guztineko kide bat ere badugula gurekin, Nola? Zein izan da txistea bakatu? Ai. Julen, emate zenola gorpuzkineko norbait. Ez, ni gana prestatzen munduaren amaiererako. Armak erosi ditut, eta hau ja. Ai, nik bai. Nun erosi dituzu? Amazonen. Edo nori. Amazonen saltzen dituzte, ja. Nik atana erosi dut. Julen, hemen ere estatu batuetan emandako mezua eman behar da. Bakizue estatu batuetako hiriburu bateko alkateak esan dula Mercedes. Jendeak ez erabiltzea armak bestei ez disparatzea, ze ospitalak ez dira sarturatu behar, behaiek esan bezala, por disparos no sin sentido. Osea, gu ere horrela hasiko gara. A ver, bakoitzak erabaki hor. Badau jendea erabaki Te lo duena. juro, bai. Hartzea eta beste batzuk erabaki dugu, pues, prestatzea. Eta arma zertarako, Julen, cuéntame. Bide Hemendik aurrera, militarra duzu. esorik daudenei infektatu dituko diogu. O zombiak, nahi baduzue. Aitu. Boxek daka doktrina Castillo, eta berez baka bere logika, Osea, zure etxea, azkenean Castillo bat da. Orduan, norbait sartzen bada, emango diozu balasera. Eta hori boxek, bere estoan dago. Gauza oso interesarrek ez ditutu. Hernanira iristenen koberturagatik ez balit, zure sudurreko poroak ere ikusiko banituzke, Lander? Ze, demasiada calidad? Ose. Imaginatzen duzue koronavirusa internetetik kontagiatu aldela. Zein? Orduan bai jendea suizidatzen hasiko da. Koronavirusa Skypeetik, o... Imaginatu 40 aldia internet gabe. Osea, agur. Hau noiz emitituko da? Bihar. Biziri jarraitzen badugu, askotan. Bueno, nere lanerako prestatuta duan sekzio bat, baina bueno, esklusiba ona ekarreko dituen. A ver, bota pinue. Suitzako Kontseilu Federala. Wow. Adi. Osea, ez Suitzako... Osea, Kontseilu Federala. Ari da, aukeren artean, barajatzen, Netflix, YouTube, HBO eta streaming plataformak kapatzea 40 aldi honetan, jendeari, lineak saturatu daudelako eta telelanerako horrek eragiten hasi delako. Ya falta dana. Se lía, no, se lía. Ya está. Bueno, ETV bat geldituko zaigu, orduan. Eta naieran. Eta naieran. Naieran, markatu. Eta maika entrevista. Ja, hasi dira. Ikusi ez dueke marabila igo deten historia gaur. Nik ikusi. Ze igo dezu, ba? Nik ikusi dut. Ikusi dut, osea, igo de gauza bat marabillosoa begira,
Nik ez jarri, a ber. Bueno, Harry, es que oso guai gu. Oso ondo. Guajan, Ez dut ikusten. en Gipuzkoa, Cuajan, es un tuit bat, ¿vale? Vale. Teledonostirena, diario vasco. Cuajan en Guipúzcoa las caceroladas y los aplausos en apoyo al profesional sanitario. Hor matiztxo bat ezkazuelak etzian, hortako ustetnik, hor konfunditu india. No le hizo lo gutxi. Konfunditu india, Asier, konfunditu india, hombre. Bai. Konfunditu india, jendea konfunditzen da, ez? Por cierto, Lo siento, me he equivocado. Baina, ¿qué ha pasado? Osea, zegatik. Joe, aitzen jendeatu lander, Rosa, zure baserria zer da, inkomunikado. Bai, nik ez dut ikusten, ez dut entzuten jendia txalo kemata. Nik ez dut entzuten claro. Txaloak itezian, bueno, haintxe bertan, ospitaletan eta lanean. Hori bakit. Eta, orduan, atzo zeon diskurso del rey, porque orain erregea bakarrik gabonetan ez egiten. Oain eitzein du, ba. Orduan, erregea itzeiten zagon bitartean esan zuten. Txaloak eta kazelorada erregaren kontra. Orduan... Claro que es kazelorada. Eta orduan, claro, kazelorada ez zan ospitalekoei eta txaloiteko, zan, esateko, bueno, erregeixo, errepublika gola. Eta hori zer dira, Teledonosti diela kriston fatxak, edo ez dira enteratu? Ez dira enteratu nire ustez, benetan, nire ustez ez dira enteratu. A ver, bai, enteratu dirala, baina. A ver, España estatu oso iniciativa izan zen. Osa, Twitterren zegonato cacerolada real. Hashtag azan. Eta ordu estrenetan izan zen, gainera. Nire ustez ez dira enteratu, benetan esaten dut, benetan. Enteratu. Eta ez badia enteratu, hace nivela medio horretan, porque, en fin, kazetari bat ez bada enteratzen, nire 93 urteko amona enteratu danaz, Konturatu rasti, baino, vaya bata, me llevas, banan. Rollo bata jartzen trajea izango balitzezala, amerikana izango balitzezala. Hostia, egia da. Buah, que bruto rasti. Eroso, Lander? Egia esan baiez, baina es que movia sujetatzea da kriston goñazoa, Joder, es que hace lana. Ez du izango azkeneko iPhonea dala ladreilu baten lodierakoa. Izan daiteke, bai. Eta hori ez da bakarrik sujetatzen, o... Bai, mira, utziko ez. Utziko ez bakarrik, a ver. Hostia. Ya está, se ha rajado la pantalla. Bueno, Julen, moduz, tu? Ondo, izan daiteke, baliteke, infektatu da egotea ja. Bai, porque altxo egon nintzen lanean, pues behitu, Txagorritxu ospitalean, Zamudion, leku guztietan egon diren ekipoak ikutu ditut. Bueno, guztiak, a ver. Haiekin lanean egon naiz. Zer ekipo? Tekniko? Eta, bai, ekipo tekniko. Berez garbitu dute eta desinfektatu dute eta berez neurriak hartzen dut. Eta zuke eskuak hola garbitu dituzu, hola, a ver. Teknika erabiliz. Atxo, etxera bueltatu nintzen eta garbitu nahi nuen eta ez neukan ezer. Totora joan nintzen itxita. Ze orain lehenago izten dute, farmazira joan nintzen, dana agortuta. Produktu guztia. Claro, a ver, zerekin desinfektatu nahi. Bakizu zerekin desinfektatu nintzen, atxo? Vodka. Zerekin. Katxe zazpiarekin. Komuna garbitzeko produktuarekin. Baina, ez altzen aukan, a ber, badakizu jaboia sozer eraginkorragoa dela gel desinfektatzaia baino, ez da? Jaboia ze jaboi. Fairia. Adibidez, jaboiak gehiago desinfektatzen du, gel horiek baino. Katxarroan jartzen du desinfektante. Ikusi zute piti hori. Dagoela, guraso bat esplikatzen semeari eskuak garbitzearen garrantzia. Eta... Bai! Nik ez dakite zer zientziaren inguruan, baina me pareció alucinante. En plan, erakusten du plater bat,
Ez, eta se supone hor dauden puntituak diala bakteriak. Orduan umeak sartzen du behatza plater barruan, eta behatz guztia mantxatzen zaio, ezta? Bakteria horiekin. Eta orduan esaten du aitak, bale, bain garbitu eskuak. Garbitzaitu eskuak jagoiakin sin más, juten da, sartzen du berriro eskua, behatza platerean, eta puntito guztiak desagertzen dira, en plan, urrundu egiten dira behatzetik, jo flipando, en plan, hori ia da, ezakitegia den. Hala, nik ere sartu nahet behatza. Lande, une batetik bertela. Plateran, plateran. Osea, igual ikusiko zer, baina eske, neri kriston grazia inditen bideo bat jarriko dizuet, edana super... Baina nola, grazti, hola? Hemen. Osea, zondaet mobilean, no? Osea, ez daukagu eske... Azken aldean gure teknikari kontakatioa da bil, pixkat, en fin. Baina audioa berda? Audioa beharrezko da? Bai. Hona da, Erreta dago? El día 29 cambia el lado. Y pasamos una hora más. Qué máquina. Encerrados en casa. ¡Wow! La gente haya sido zen momentuka, oso serio, tío, Lenguan kaletikan batek, hola mundo! Tani, Jesus Maria, hori indikan egun, eta lehenengo gunean bakarrik, lehenengo gunean. Gizarte irangudu hau. En plan, pelotilla. Aste santuak eta gero minimo. Osea, aste santuak eta gero, Ya bete bai. igualateako gea. Hilabete bat, nik bilabete ja ustu behar. Bide Vitali municipalena, porfa. Eta gero oso bideona azkoitikoa ikusi ez dute? Nik ez? Joe, naizen jarri dute, Asier. Se ha filtrado información privada. Que, por cierto, naizeratiaz gero itengo dugu. Asko dako gure itoit, Oso ondo. Egan dagoela gonbidatu bat. Noiz? Okerrez balimanago, datorren aste artean. Eta zein da gonbidatua? Zeo ze badakigu, Asier, zu berandu konektatu zea Skypera. Eta zeo ze kontatu digute. Bueno, a ver. Hau, ez dut uste errekonozituko denik, hau da nere balkoian, duela ordu terdi, bale? Osea, kazerola, etxaloen momentuan, eske atzo ere pasazitza egun. Bueno, ikusi mesedez. Entzut ezu? Ikusi mendizaleak, bueno, municipalak dia megafoniatik. Bale. Bai, bake gatxondo. Qué guapo. Ze lotxa pixkat, ez da? Ze kaspa, ez da, Lander? Eta izian rollo ezkontzako animatzaia bezala. Aupa, antiguo, no sé qué, venga, antiguo, gora, antiguo, un día menos, va. Hola, izian. Mira, azkoiti. No damos crédito, de verdad. Ez itxon. Wow. Concierto. Eso ya es next level de caspa, Fatal. Eta gero, en plan hori, argiekin eta altavozekin eta jendea dantzan. Eta baita jentzen aske maite aske bizi. Txalotzen duzuen zuek? Zer? Txalotzen duzuen. Txalo, jo, Txalotzera egiten... Nik egunero ez, osea, konfesatu behar naiz. Egunero ez dut egiten, aztezi batzutan. Bai, Fidel izan naiz. Jo, notatzen da, animoak eta apoyoa, Osakidetza dijo asko sobeto. Ez que zer izango zan osakidetza zuen txaloak benetan, oso pozik nago, Jo nik esatetena da, orain txaloak oso ondo, baino gero, hilabete batzuk hau pasata gero, aztezegunean koronavirusa eta hori medikuek eta greba egiten dutenean,
Orduan ere da itxaroak, eta ez esaten, eske orain greban daude eta ez dituzte gure beharrak asetzen. Claro, eske orain alderdi popularari botua eman zioten guzti horiek ze exigitu behar dute orain, ez? Ni horrean izartzen, baina ja ere izartzen. Baina, a ber, nire izartzen jazik botatzen zen. Defendatzen orain liberalek beheraien postura. Baina, errazti, baina nire lehena. Ni balimanago gaixo, eta balimanago de medikuak greban, pues igual kejatuko nintzen, baina orain espero dut ez kejatzea. Osea, ez da zein bozkatzen dezun, osea, si te toca, te toca. Eta azkenean ere ulertu behar dela beste postura. Zuk bozkatzen badezu alderdi batzuk, bueno, defendatzen dutenak, ez? Nolabait, osasun zerbitzu publikoek. Bai. Lander, cuéntanos, zer modu zure egunak? A ver, baina, gero bueltatxea... Neriak... Dikatu gonte, Vale. Bota. Neriak de puta madre egia esan. Estudio bat nago egiten, eta demora guztian estudioan nago. Eta ez dago justifikatuta dago irtera bezala? Bai, zer autonoma naiz eta lan nada. Osea, autonoma zea eta orduan, ala. Bueno, desde aquí un llamamiento a todos los cuerpos de seguridad del estado de Hernani. @policía, aquí estoy. ¿Se controlas tu Hernanin? Esta bat, Hernanin berdin du. Hernanin. Bai, atxo gontzen bat. Hernanin dago txirulavirus. Baina drogada. Nirelean egon zen bat. Bai. Apure lehenoko estudian ondoan. Bueno, aprobetxatuko dut, bai, utzuk jazute. Oaintxe bertan, etxetan gaude, ze ez digute guzten kalera deatzen, baina, bueno, lokala badakagu ekipo, orduan, bueno, espero dugu bideoak igotzen astea, pixkat, erregulartasun batekin. Ja ez gaude Hernanin, ez da? Ez gara, eta... Hernani. Baina, Donostia muitu beha, eta... A ver, Donosti. Molotov, pizkat txiki gelditzen zitzaigun, eta erabaki genuen salto bat ematean, kalitatean, hartu genuen gu. Aitu, aikemequitanlacasa.com, no la zara. Aikemequitanlamolo.com. Eta Molotov, behar zutenei eman genien, ondo erabiltzeko, eta orain... Regala. Ja, behar genuen aldaketa egin dugu. Aldaketa bat, gure beharra genuen. Eta onerako izango da, joder. Hori da. Bai, dudarik gabe. Bueno, hortaz egingo dugu bideo bat, ez da? Ez dut uste, baino, bai. Bai, igual, ekaintzelo. Es que... Ya, es que... Egite ditugu vídeos como churros últimamente, pues otro vídeo. Lokal bat, eta orain pandemia puta hau benetan, Osea, gurea da, sutan bandago, kondenatuta. Sutan Por cierto, Lander... Ateratzen bada, ja igual, ekipo guztia saldu dezakegu, katxarreria guztia, eta ja hemen dikaz. Totalmente. Bueno, por cierto, aizate tutorialen bat egiten interneten, zebain super de moda jarri da, danak interneten gauzak iten. Tutorialak? Yo que sé, o gauzak, en plan... Daude a challenge, puta mierda biek, tío. Ay, qué petardos, con el... Putos no me hace gracia, mierda, no me hace gracia con el cacharro este, papelakin. Anda, nada, un único papelakin. Anda a leer un libro, hombre, anda a ver una peli buena, anda a ver una serie buena. Qué vergüenza. Puta Joder, nik tukatu dut Peaky Blinders. Tanago negarrez. Oso Peaky Blinders. Baina temporada 5, night 6, eta ez dago. Amiga. Barkatu, aurkeztuko dugu ofizialki... Bueno, ez dugu esan, baina Julen aita izan da. Eta... Ahí va. Bere aur berria... Tani... Amari galdetu diozu aber baimena dakagun bere aurpegia erakusteko interneten. Porque luego me la conozco a la ama. Ya, que es menor. No, me la conozco. Que luego nos censura esto, que vamos. Julen, haitu, inbardezu hain TikTok eta bideo farregarriakin txakurrakin. Txakurrakin. Lander, zuk TikTok dakazu? Ez, baina ikuste ditut zeren errebak erakuste dizkit. Eta batzuk ondo daude. Txakurrenak ondo daude. Dago normal asko, baina ondo.
Txakurra da. Tira, nago super engantzatuta, benetan, dabiltza inoiz baino finago, Lander Xolomo Ganzta, Jo, que bueno, ai, parriten dut. Meme eharrak. Oso onak, oso onak. Eta atzo egin zuten, ez, deialdi bat, kopa eta txirula. Hostia, egia da. Solomon Challenge. Ai, egia da, jendak ita didie gaina, Bai, lagun bat. Bai. Benetan. Eta, begira, hain justu, Xolomo Ganztak irratsaioa egiten du gure lokal berrian. Igual hori top sekreta da, Gure lokal berria. Nola izango da top sekreta, ez? Zibaki mundu guztia. Claro, de hecho, Xolomo Ganzta etzan Instagram kontu bat. Xolomo Ganzta sortu zen bere garaian Txantxakun irratian irratsaio moduan. Gero Txantxakun irrati hori, arrosa sarean sartuta zegoenez, Euskal Herri osoan emititzen zen. Eta artean infozazpin ere bai, eta orain, jarraitzen dute irratsaio horrekin. Osea, hortik sortu den Xolomo Ganzta, eta orain hortan... Tiempo, baina nun esketzet ulertu. Nun grabatzen dute? Gure lokal berrian, ala leno izan zen lokalean? Ez, Txantxakun irratian. Bai? Amigo, bueno, orduan egun baten elkarrezketa egin barko diogu. Bai, por cierto. Sí. Bota. Erroite San Bernardo da zuen. Animo. Julen, zuk guazen ukan zerbait orpestatuta ez da, guretzako? Bai. Baino. Nola garai zaiak diren, eta se nos puede ir un poco la cabeza, test psikologiko bat egin dut. Ea nola zaudeten ikusteko. Baina, eske nik testu hori ez nun pasatzen, ez da 40 aldia baino lehenago. Super sano. Bai, gustatzen zait. Eta orain, zuzenen egingo dugu? Bai, gero nik histori bat kontatzen dizuet, zuek historio hori pentsatzen duzuen, eta amaieran ikusten ditugu ze pentsatu duzuen, eta nik esaten dizkizuet erantzunak, bale? Venga. Historio bat da. Historio bat da, eta historioan gauzak gertatzen dira, orduan. Gauza horiek nola, zeinekin, imaginatu behar duzue, eta gero depende emaitzaren arabera, gauza bat edo beste gauza bat da. Vale. Venga, ba. Dale. Basoan zaudete paseotxo bat ematen, bale? Baina ez zaudete bakarri, pertsona batekin zaudete. Orduan, pentsatu pertsona hori, eta gero esango diazue, bale? Basotik ibiltzen jarraitzen duzue, eta batean animale batekin topo egiten duzue. Animalia, pum, de frente. Zer gertatzen da animali horrekin, zer egiten dizu edo zer egiten diozu? O zer gertatzen da? Gauza bat gertatzen da. Edo zein izan daiteke, imaginatu. Ez dela ezer gertatzen. Imaginatu, Lander, baina esan behar dugu ja? Ez. Kuadernoa, apuntatzeko, venga, dale. Goratuko duzu. Bale, ibiltzen jarraitzen duzue, eta basoa atxean gelditzen da, lautada batean zaudete, eta lautadaden amaieran ikusten duzue etxe bat. Hurbiltzen zarete, eta zuen ametxetako etxea da. Imaginatu nolako da. Puta madre. Bale, ja ikusi duzu etxea, pum, barrura sartzen zarete, eta mai bat dago. Eta maiaren gainean gauzak daude. De repente, lurrean botata, katilu bat ikusten duzu. Eta pentsatu behar duzu katilu hori nolakoa den, ze materialekoa den edo nolakoa den. Forma eta hori guztia. Etxetik ateratzen zarete ja, atxeko atetik, eta pixka bat aurrerago ur masa bat dago, bale? Imaginatu behar duzue ur masa bat. Ura, bere forma desberdinetan. Eta ur masa hori... Txen galduna ez urarekin, tío, me estaba concentrando en nolakoa zan basoa eta me desconcentrado. Ura ikusten duzu forma batean. Osea, lurrean edo, bueno... Bale, baina kela berdinean. Ez, ja etxetik atera zara. Barkatu, ja, hor galdu naiz, barkatu. Bai, kanpoan zaude, berrio zaude... kanpoan, eta hor ura dago. Eta ur masa hori
pasatu behar duzu, zarkatu behar duzu. Vale? Que susto, bai. Pues hori da testa. Vale, orain erantzunekin goaz. Venga, dale. Venga. Nori imaginatu duzue zuekin paseo etxo bat ematen basoa, hasieran. Nik bikotea. Nik nire Ni arreba. soltero nago, ni lagun batekin. Pues berez, zurekin zegoen pertsona hori da pertsona garrantzitsuena, orain zuretzako. Es que gaude de cuarentena, etxean bakarrik, imaginaros oso garrantzitsua. Polita. Cuando vengan los Pasako zombies, dut arrebarik. habrá que protegerlos. Gero, zein animaliekin topo egin duzue? Basurde batekin. Nik hartza. Hartza. Ni txakurra. Topo egin duzuen Txakurra animali... salvaje. Topo egin duzuen animale horren tamaina da zenbateko... A ver... bai. Jode, es que a ver nola esaten dudan euskaraz. A ver, osea, hau preparatu ego bertu, Julen. Zure arazo... Juli. Horren tamaina eta zenbateko arriskutsua den, es que ez dakit nola esan euskaraz. Esan erdera, zaber nola da. Lo peligroso que es, animali hori, Bai. animalia, zure arazo pertsonalekin daukasun erlazioa. Jode, pues nosotros fatal, majos. Landerrek San Bernardo bat edo Chihuahua bat. Perro normal. O sea, en plan, nik Lander esan oso hartza, orduan, estoy trastornada. Ez, lasai garazi, gauza da Lander ez dela konstiente daukagun egoera. Ah, Esos son los vale. que van a morir primero, no te preocupes. Yo no tengo problemas, yo... Vale. Eta nola Jarraitu, jokatu duzue animali horrekin? Nere bikoteak sartu dio bihotzean rama bat. Eta zuek? Tú, en serio? Ni beldurrez pixkanaka alde egiten dut. Eta zu Lander? Tú, pues txakurra etorri dau, zaindu gaitu eta junin da. Vale, pues... animali horrekin izan duzu interakzioa da arazoei nola aurre egiten diozu. Enkala. Arazi zu beste baten eskuetan uste duzu. Totalmente. Arrasti. Landerrek esan duna da, osea, Zelan? beldurrak izteizkio, pero arazoak izteizkio, el A mí suda me suda la polla. Me suda la polla la vida. La vida me da igual. Eta Tomar juriten por diaraz. culo. Kontuan izan da, berazoa txakurtxo bat dala. Eta arrasti, zuk zegin dezu, zu june egintera, tampoco se enfrenta una, Nik enion ez egin nahi animaleani, basur de txoari. Ja, Y eso bueno, que soy un autónomo en estado de alerta, ¿eh? Tiempo, errasti, nik ez dut ikusten mugitzen. Dakat zure irudia mugitu gabe. Bai, nik ere. Uste Niri nuen mugitzen zela... Benetan? Bai. Landerri mugitzen zaio zure irudia, así que ya está. Neri mugitzen zait, ¿eh? Ez zu, Ba, ez. yo te veo arrasti. Niri ez. Bestena bai. Mugitzen zait, Lander, mugitzen Por nahi. cierto, bai, erresti, por cierto, Julen Zenba behar daukat? ez du esan ez da bere arazoak ez da ezer. Ja, gero zuk esplikatu Julen zuk emantzen nion Hori da, erantzuna gero galdera Julen, bakoitzari. Dale, Juli. Ez que Ala, prestatu venga, nuen falacias. gure kastaren ez dakize saiorako. Ediziotarako. Bai. Bueno, seguimos, Jarri- seguimos. Daukat lagun bat imaginatu zuela tximino bat eta tximino horrekin kanuto bat erretzen. Jode, para una. Peak badaki, eh? Berak azkar esango dira gaur bizitzari. Joder. Bueno, jarrai Bueno, dezagun. jarraitzen dugu. Urrengo Etxea. aldiz da, etxea. Nola imaginatu duzu etxe hori? Ni supermansión. Kriston txaleta. A ver, ez da, nire etxe baino handiagoa da, por supuesto, baina en plan, egurrezko arroio de montaña, teiatua dakala oso bajua... O sea, Ba, ez nerea da zan... handia, más de montaña, más rústico. Nerea zan rollo Casa Blanca, o sea, en plan... Príncipe de pilares Bel-Air. jónicos y todo Vale, eso, vale. ¿sabes? Rollo Príncipe de Bel-Air. Kuadra, Maiei gaine... La peñorrak zesan nahi du. Imaginatu duzuen etxearen tamaina da zure ametxen handinaia. Joder, Aupa, bueno, es que mila naiz, ya está, ni... soy un soñador nato. Buah. Errasti, gurekin jarraitzen duzun? Bai, osea, hemen... Vale. Hemenago. Ez que Eta zure etxean nolakoa zen errasti? Zenbat behaz dauzkat? Zenbat? Ez dut ikusten. Bi.
Bai. Ikusten hau. Osa, que Skype-ek ikusiko nau. Agian zuek zarete araztua. A ver, gelditu zaren postura ondo dago, Osea, kongelatuta gelditu zara, pero en plan guai. Ja, guapo zaude, Así que aurrera botatu. Estela zulo bat egin aldizut eta hoa mugitzen. Hori da, sartu. Bai, como un glory hole edo, Así es, Jarraitu. Vale, urrengoa izan da mai gainean zegoen gauzak. Imaginatu dituzuen gauzak. Buah, errasti, txoin. Errasti. Orain Eta errasti. Neri gelditu zait orain errastiren aurpegia. Hala, bena, aurrera. Bai. Bueno, nik imaginatu bet, mai bat janariarekin. En plan, fruta, ja gauza kozinatuta, bakarrekin berdana jan. Cuando? Ni gauza zarrak, liburuak eta kubiertoak eta ezakit horrelako, bai? ¿En serio? Bai? Nik, una pata de jamón. Vegana. Ba, berez, Vegana mai no, gainean hombre. janaria, loreak edo pertsonak ez badituzu ikusi, zarete zorintxuak. Pues errasti, nao super zoriontxu, zuk ezakit. Ez gara zoriontsuak. Ez, Zu ez. erlazioa dauka. A ver, no esquies gara la No, zoriontxua. Oibel, zaudete, Era zaudete. millennials en este mundo de mierda. Hombre, bai, Pues egoerarik... Lander, tú eres zoriontxu. Jamón es comida. Ah, pensaba que no éramos felices. Bai. Errasti ez dago. Mentira. Zoriontxua. Estoy triste, sad boy. Bai, ondo nago, Baina, bueno. Hasi, errasti. Eskerrik asko terapiagatik, Hau dena Vale, pasatuko da. Daudela gratis, Julen. Ez diguzu kobratuko dira. Hau da, ja, ematen dizuedan azkenengo laguntza. Erbitua. Hemendik aurrera, agur. Train Hartu ura bakoitza ena ez, duena, eta a por todos. Ah, no, orain zan ceramika. Último putxi. Bai, ceramika. Lurrean botaten zegoen katilua nolakoa da? Urdina. Eta materiala? A ver, ¿cómo explicar? Arcilla bezala, baina ez dago puskatuta, osea, erori da ondo. Eta dazka, como... Bai, Eta dazka, como bai. Michelines. Eso, ikutzen dezunean ez da laua, dazka Michelines. Eta baina Eta gogorra urdina da. degradaus. Iraunkorra da. gogorra, bai. Bai. Zure Lander? A ver, neria da, nidakat etxean taza bat nire aurpegiarekin. Txikitakoa, eta hori imaginatu dut. Eta Vale. materiala da lo típico, no sé, taza de café o de colacao. Vale. Berez, Material da. katilloaren iraunkortasuna da hasierako pertsonarekin daukazuaren erlazioaren adierazgarri o Bueno. hasierako pertsona horrekin zer lotura daukazu. Gogorra da, Nerea oso euskorra zan, osazan ceramikako bat. Neria bereze, bai. Neria Bueno, gutxienez, pentsat ez dago apurtuta. manilla. Apurtuta badago oso, osea, ja da, pertsona horrekin daukazun erlazioa, ez da Nire oso. zegoen super ondo konservado, oso ondo. Azten daik. Que Landerrek ez dura espezifikatu, porque esan du lagun bat, baina, ja, lagun bat, claro. Osa, Jone Lagun lagun bat, egitetia dena. ba, bidali jozu musu bat, eta saio duzu bat, zein garrantzitsua den zure bizitzan, lagun hori. Ez, milaka eta milaka pertsonara, ez teko aukera dugun honetan, Claro. Bai. aprobetxatu plataforma hau. Vale. Gero, etxetik atera zarete eta ura aurkitu duzue. Ur masa hori. Nolakoa zen? Tamaina. Pantano de yesa. Un Txikilla, charquito. fakto Holako bat, batean, bai, txarkito. charquito. Neria pantano de yesa. Eta gigante. Enorme. Eso Vale, era como pues- un mar, pero sin ser mar. Ur masaren tamaina dauka erlazioa zuzena zuen desio sexualarekin. Ostras. Buah, pues... Entonces soy el depredador sexual de Hernani, o sea, Ba, el ez diko violador bat, de la pradera. Qué bueno. bueno, garazkin Eta zuek, bueno, ondo zaudete kuarentenerako. Horrelago asko iranduko duzue. Ez, baina kontua da, Landerrek eskura dauzkara astua, kardiak eta horrelakoak. Oh, no. Orduan erresuka beharre, kasetzea. Qué guarro. Vale, eta ja, amaitzeko. Ur masa hori zeharkatu duzue.
Nola sarkatu duzue? Saltito. Saltito. Hostia, nik Guzti zarete edo... Que ba, saltito. Landerrek deskonekatu ditu. Nik hori ez, oza, nik deskonekatu, nik hori ez entzun. Ez dakit. Pues en barco, supongo, porque el pantano y esa, o nadando en barco y nadar, pues no. Pues hori da... Marco seguro que hay que pagar. No es suyo. Zenbat implikatzen zaren relazio sexualetan. Fíjate el barco este. Eso es que doy bien. Bustitzen dana asko implikatzen dala. Eta busti dana, o sea, el que no se tira a su deseo sexual, digamos, hori da gutxi implikatzen dana. O sea, eta, bueno, ez daukagu desio sexualik eta gaineratik bat implikatzen. Hori da, bueno. Harremana dauka, o sea, zentsua dauka. Bai, o sea, bai, claro, es que nik ez dut esango... Eta nork esan diturinik harremanik ez daukatenik edo? Daukatenik ez, baina desio gutxi daukazu orduan implikazio gutxi. Claro, o sea, nik jarri barri maet nire buruan txarkito bat enez guztiko txarkitoakin, si lo puedes evitar. Baina zu ezin dozu implikatu, porque arkoan zaudenez... O sea que, solo por la vista. No, que tú solo recibes, que no das. Ah, me gusta. Sí. Errasti, te veo reírte, pero no te veo. O sea, te veo quieto en la Pánico son de pantalla. Errasti, ikusten Nik ere, no. Qué paranoia, hermano. Nik egun hauetan, 40 aldian, erosi dut Kriston routerra, PLC bat, eta ari naiz, 5 GHz-iotako wifi-ra konektatuta. Zu dirua gastatzen Errasti, Ez dut, berria. ez zer ulertu. Telelanerako beharrezko punta-puntako teknologia. Eta ze pagatzen zenbat diru? Zenbat? €70 kostatzen zaidan. Eta enpresak pagatu du duzuk. Gutxo gora bera Landerrek 40 alde honetan orduro galtzen ari den diru kopurua. Es que, claro, nori okurritzen zaio ekintza izatea. Baina bain, autonomo kuota ez dizute pixkat reduzituko? Mobide honekin? Eskatu behar dut cese de actividad, eta gero eskatu, dirua, baitia eskatu. eta principios kenduko diate kuota ebai, baina karo, nola bonifikazioan nago, igual galtzen dut. Orduan, ezakit, gestorerekin zein barret. Gestor. Ez que super importante. Daka gestor. Lasai egon. Dirua bankuak porkulo joaten direnean, diru guztia esertarako balioz duenean, eta... Pues hori. Eta zeinek irango du gehiago? Osea, beharrezkoa izango da ura, janaria eta papel higienikoa. Gogoratu. Dirua berdin du. Bueno, da una chorrada, porque ducha hori makazu y ya está. Bueno, vale. Baina... No es La lo manita peor. se limpia la caquita. Ba, yo quiero decir, entiendo, vale, garrantzitsua daukitzea komunekoa, pero yo tengo que ver zergaitik jendeak hainbesteko garrantzia eman dion horri. Osa, esan nahi dut. Porque lehenengo munduan gaude eta idiota gara. Osa, que vale, garrantzitsua da hori aukitzea etxea, baina, pa, comprar toneladas. Madrilen nola larun batean dekretatu zen, estado de alarma, tal, bueno, ostegunean izan zen jendea erotu zanean, ostiralean, supermerkatu batean, bertako langilek kargatzeko berriro, komuneko paperan kargamentua estanteritan, eta jumera izan zian prosegurreko seguridadeko tipo batekin atzetik. Bueno, bida, guazen gauza dira, meset. Txalo bat emango diegu supermerkatutan eta bar lanen ari diren guztioi. Hori bai. Paciencia, tienen paciencia. Peñat, esto por ti. Eta behaiek horrez galimari daude guk ezken dekan jana, osea, txalo bero bat. Eta daude beti, daude kajetan, metro bat baino asko zere distantzia gutxiagoan, eta ari dira berein osasuna arriskatzen. Eskertzeko, porque coronavirusak ez dakit hilko gaitun ala ez, baino gozez hil gaitezke, eso es importante. O sea, me parece, bueno, o sea, 2020 izan da, acojonantea, porque es que hasi ginen urtea. Gure kaskoa bat grabatzen, eta erabaki izan, bueno, X, kontuengatik ez emititzea, eta orain ari gera, saio didaktiko bat egin.
Ari gara saio didaktiko bat egiten, benetan, osea, berrogei aldi honek, zernako gitzatasuna... Ja, eta baina izango nez, en plan laborde, baina venga, jaztea. Uste egon gara ja, ordu bete kasi izketan, eta beti luzatzen gera gehiagi. Zer dutzen, hola uzten bali badegu, tamaina polita, 40 minutu izango dira, eta urrengo baten berriro konektatzen gera, eta beste 40 minutuko atite dugu. Bukatu dugu testa, Julen? Bai. Urrengo egunean, ja medikuntzarekin sartuko naiz. Tipo, ebakidura txikiak nola jarri, en plan, una cicatriz... Primeros auxilios. Bai, gauza, en plan, que super erasoa zenean uno te clava así como el cuchillo, en plan, hori nola sentatu, aprovechar los restos de los demás... Ya, o sea... Eta ya urrengoa ya, Julen, cómo robar, o sea, cómo robar. Porque ya, ez dagoenean... Zuen, benetan. Esta pinta de redneck americano, o sea, benetan, beharrezkoa da orain, Bai. Zuen, esaten du. Ni test psikologikoak programaro, Me ha molado el rollito. Bai. Me comprometo, urrengorako nik ekarriko bet bat. Vale, urrengorako nik ekarriko bet bat, baina... Tiempo barkatu errasti bat. Hau, que quede apuntado. Urrengorako nik ekarriko bet test bat, baina guztiek ekarri behar dezute horri bat eta koloreak marrazteko. Eta gero erakutsi zuen marrazkiak kamarara. ¿Vale? Vale, guapo, venga. Lo veo. Venga. Vale, esan behar, agurtzeko, ingo dugu, hartuko dugu, 40 aldeango den bitartean, ohitura bat, gure zerri maila, nola azten den juteko ikusteko esponentzialki, zen izan da momentu zerrekorra, aste bete baino gutxegoko 40 alde honetan dutxatu gabe aguantatu dituzten agunak? Egunero dutxatu naiz? Nik ez, nik iru. Nire gorputza limetean jarri dut, osea, proba nire gorputza. Nik iru egune. Ea noraino naiteke. Zerri alakoak. Ez dute zerrin eta inorrekin ibili. Iru egun baita. Nik bi eguna guata. Iru egun ja iruditzen zait, rozarri el limite. Barkatu, a ver, oza, psikiatra batek bidali du bideo bat esan ez oso garrantzitsua dena dutxatzea egunero. Por salud mental. Osa, noiz egon nahi zen, hainbeste egun dutxotu gabe egia esan, Ez, barkatu, eta hau lehenengo astea dela. Osa, hirugarren astean, ez doia bas... A ver, ni astean oso gaizki egon naiz, dutxatu gabe, kirola egin gabe. Julen, baina gutxinez galtzontzilloak aldatu dituzu, ez da? Ez, pijamarekin no, lanean eta, osea, full. Entzun behar dituzue, hau bukatzean sartu YouTubeen eta entzun Carmen Lomana Donostiarrak egindako badira. Ja, baina, hasi naiz ja entrenamendu militarrarekin. Kirola egiten, flexioak, porque gainera ni bakar... Te digo, bilatu Googleen dagola erreportei bat sobre gente estatu batuetan que se prepara para una apocalipsis. Bai zen dago Espainian ere asko. Oso guai. Bunkerra, hostia, nikingo nuke bunkerra. Almacén de comida. Futuros supervivientes. Bueno, ya está. Ni bideo horretako. Errastimoztu hau, venga. Bueno, argi dago, hemen, batzuk, bide demokratiko hartu dugula eta Julenek berriro ere armetara itzultzea erabaki duela. Ez dakit urrengoan hemen izan zaitugun gurekin. Lagunek, jendearekin zaudete, zue. Ni bai, etxean bai. Ni bakarrik nago, Buah, fatal. Aste bete ja, gaur aste bat egin dut, bakarrik. Osea, pixukita jundia etxea? Claro. Bakarrik nago, aste bete. Bueno, higienikoa izango da bintzat hori. Gutxinez, Julen, masturbatzeko ez dituzu arazorik. No, zertarako? Masturbatzeko. Eta Julenen sekretua ikusten duzunean... Zein da bere sekretua. Gelan daukazun proiektore bat. Proiektore bat? Pelikulak ikusteko? Bai, pelikula. Venga, nena, gugatzen dena lontzera. Hala, venga, pipo. Pelikula bat ez... Agur, feliz cuarentena a todos. O sea, ya está, se va de madre, venga. Agur. Vale, agur. Vale, No hay que dejar de grabar.